Jaurlaritzak, Komisiones Obrerasek, UGTek eta patronalak adostutako adierazpenak lehenik eta behin sindikatuak euren lan esparru erabakitzeko burujabe direla aitortzen du. Aldi berean, sindikatuak edota enpresarien elkarteak ilegalizatzea erabat errefusatu dute. Elkarrizketa sozialeko mahaian, Confebaskek bere auzi horren inguruko adierazpena ere helarazi die gainerako eragilei. Bertan, besteak beste, hainbeste zalaparta sortu duen agiria patronalak egin duela ukatu du. No ha sido considerado por sus órganos de gobierno y no reconocido ni asumido como documento propio. Horiek horrela Aburto sailburuak amaitutzat jo du hautsak arrotu dituen ikamika. Hori izan da gure iritzia eta hemendik aurrera hori izango da mahai honen iritzia baita ere. Halaber, beste agiri bat adostu dute aho batez gaurko bileran. Bertan, elkarrizketa sozialaren aldeko defentsa egin dute Jaurlaritzak, patronalak, UGTek eta Komisiones Obrerasek. Da, esparru bat eztabaidatzeko, proposamenak egiteko eta espero dugu akordio onak lortzeko. Mahaiaren erronkak enplegua eta gizarte babesa izango dira, eta ardatz horiek landuko dituzte datozen hilabeteetan.